Ongi etorriak Nafarroako bufoietara eta gaurkoan kolaboratzaile berriak ditugu! Xabi Artieda eta Garazi San Martín. Así que nada, abasteko gogotxu! Zuek ze bufoiak izateko gogotxu edo ez? Oso gogotxu bai. Bai? Ke guai. Egunero esaten dut, ba. Iaz oso ongi Gustatuko pasatu litzaidak, genuen. Bai, hori da. Egia. Osea, izan zen nola oso gustu horika. Bai. Gainera gaur proiekzio batekin nola gorratzen. Hombre, eske, bai. mila azeta daukat, baina 2008 lau. zuek ez zenuten ikusia plato horrela, ez? Ez. Nik bai. Zu bai? Bai. Ah, bai, egin genuelako elkarrizketa. Bai. Bai, karo, Ikusi zuen, nuen. zure elkarrizketa izan zen aurreko Horretik. Bai. aurretik. Aurretik. Claro. Ke guai, pues bai, eske hau da gozadera. Osea... Bai, ni... Nivela dago. Gero eramango dut horietako bat, Sí, txera. hombre, ez. Nire zailkabitzen, etxean. Igual zatu. Nire egin dezaken lo gainean, baten gainean, horrela etzan da. Bueno, izan daiteke. Bai. Itxasoa proiektatu eta horrela lotan eta hemen itxasoa. Ja, zuri horako gauzak gustatzen zaizkizu, ez? Nola paretan Teknologia eta itxaso hori. bat. Ez, itxaso, osea, pareta itxaso bat izatea, no? Bai. Paisaiak, ez? Bai, badauzkat etxean, badaukat Ez que no kuadro bat inventatu dela, duzu. baso bat, oso polita, eta dago bale bat basoan igerikan, horrela zuaitzak zeharkatzen, da Baina super mugitzen da? onirikoa. Eta- Ez kieto Ah. behin. Baina da irudia, da super oniriko. Ikusten? A tope, eh? Ui, Xabi! Mantzanilla. Manzanilla. Bueno, bikote, pues gu gaude a tope berriekin, eta baita ere gauza batekin ze bestela niri, burua ez zait ongi, pues azkenean gauza asko ditut buruan orduan. Bai, ikusten dizut hor bi pantaila, Claro, zer, hori beste bat. zergatik, ez, ja birekin nahiko, por favor, Nahiko. detox. Detox. Ez, hau bai, Detox hau. un poco, Detox un poco. Ez, termoa beti nirekin, hau, deskubritu nuenetik beti ere programetarako, baina eske egiten dugu orain beste gauza bat, dela denbora kontrolatu. Ah. Zestela ni? Vale. Ze pasatu gara denboraz. Bai. Bai. Vale. Orduan. Astunak gara, ez igual. Ez, baina hemen Vale, gaude esan bustoiera. Tokea jaso du. Esan dezakezu itxasok. zuzenean, Mesedez, Neri moztu. sekula ez diate jarri kronometro batean, gauzelian. Baina, bueno. Ez, esaten duzu moduan gaude gustorika. Bai. Eta... Ja. Bueno, jarri. Orduan jartzen dugu, ordu bat eta orduaren kronometroa tik egiten duenean, tik ezagiten Ja, mozten dugu. Mozten dugu. Moztu eta denak korrika bendik kamera bota fuera, jospio. Yes. Vale. Venga. All right? Ado. Bai. Irui bat. Alio. Bardone, kontratu. Bueno, pues vamos lehenengo berriarekin. Bai. Ze ez dakit zuek erentzien kontua, nola erabaten duzuen, izan duzuen noizbait, espero ezetz, zera, kriston lioa. Bai. Erentziak, Hirugarren pertsonak. momentuz niri ez zait tokatu ezer. Ez dugu ezer. Bai. Baina, entzun ditut gauzak. Osea, en plan, bapatean, dena dago bakean, eta bapatean, pum, erentzia bat etortzen da, eta pimpa. Bai. Dena, zer den, Nik ikusi izan ditut ere gatazkak, erentziagatik ikusi izan ditut gatazka potoloak. Niko potoloak. Bai, nik uste dela movida bat, osea, ja, de por si, nahiz eta gatazka ez izan da movida bat, eta nik uste papeleak eta Ba. kristoak, baina batzutan gertatzen dira. Gure horrelako- alde ilunena ateratzen du, Bai, nik uste batzutan baietz. Hmm. Baina, bueno, zela bi. Bueno, pues eske zergatik izan dizueta hau. Ze ikusiko dugun orain irudi hau, dela emakume honena, katuarekin. Bai. Pues tipa honek baditu 3 seme-alaba. Mhm. Baina, hiltzorian zegoen gaixorik. Eta badirudi hauek ez zirela oso ondo portatu berarekin. Orduan zesan zuen, aldatzen du testamentua, eta utzi dizkio 20 milioi Bueno, bere maskotei. Bere maskotei! ja, maskotei. Maskotei, ditu zenbat? Ez da zenbat dituen, baina katua badu fijo, Katu bat? eta gainontzeko bestak zer diren, baina egongo dira Ze jandu Arraina? katu bat? Osea, arraina, baina bisigua. Claro, arraiak dio, nahi dut akuario berri bat, baina, o libre izan, gaur nahi du joan Donostira eta han itxasontzi batean... baina nola gastatzen du. Claro, ezin du gastatu, ez?
Ba horrela, dauzkan esku txikiekin hasten da. Horrela botatzen. Imaginatu, orain diru hori dela maskoten dako, baina, klaro, maskotak direnez. Emakume honenak, semei pasatzen direla, semeenak izatera pasatzen direla. Baina semeak ezin dute dirua gastatu, baizik eta bakarrik maskoten erosteko. Baina seguro egingo dutela txantxullo. Ez badute ongi tratatu, izorra da dik. Baina seguro egingo dutela txantxulloren bat, hortik. Txantxullo edo hilketaren bat, ez? Jo que se. Argazkian ateratzen den emakumea da, emakume hori da. Bai. Pizkat Photoshop daukala uste dut, ez? Pizkat Photoshop. Egia esan katua ez da hori. Zen chihuahua bat eta bera. Pelikula bat egiteko. Pelikula bat egiteko modukoa, bai. Pues hau, benetan pasa da Pekinen. Pekin. Bai? Behintzat, anaia arrebak ados egongo dira, beraien artean. Gorrotu dutela, bere ama. Bai, hori da. Ez normalean, gertatzen da... Ados gaude, gorrotu dugula, emakume, ez? Claro. Baina agian, igual, erentzi bat eskasotzea batzatzen da como la hostia, porque ekiditzen ditu hori da. Baina, a ver. Zenbat diru, osea, ez da tontakeri bat. Ez da tontakeri bat, ez. Osea, hain forma egiten, baina da... 20 milioi nik ez ditut irabaziko nire bizitzan. Bueno, nor daki, baina... Osea, esan dezake milioi bat guztientzat, eta 19 milioi nire maskoten dako. Eta ja aberatsak dira. Hala ere, aserratuko ziren. Zubakizu zen bat porzentai den, aserratuko ziren. Esango zuten, baina aserratuko ziren. Bengantza izan da. Gainera katua ikusiko zuten limusinan. Zer? Katua bihurtuko da orain... Katua monotema. Zure kamisetako katua bezala, orain bihurtuko da... Espacio patrocinado. Gitarran. Wishcard erabiliko du. Wishcard, bai? Nik gauza bat ikusten dut. Diru hori galdu da. Edo zer gertatu da diruarekin. Diru hori dago, baina katuak... Nola erabilezake katua, ezin du erabili edo zaindariren bat dauka. Nik uste horrelako zerbait gertuko dela, ez? Eta zaindariak erabakitzen du, soldata igoko dute edo zer. Edo, katuak nahi du, ni ulertzen dut katuen izkera edo zer. Eta esan dit Zilerak eukiko ditu, gela batean. Esan dit katuak nahi duela nik Ferrari bat erostea. Katuak esan. Jo que se gertatu den. Baina... Zer diozu? Gertatu da. Zer diozu, polita? Bai, nahi duzula. Orduan, zer nahi duzu? Beste etxe bat erosi nahi duzu? Eta dodoka. Aske creepy, Super creepy. Eta katua Photoshopeko azte izango da beste bat. Igual animalien... Igual animalien artean diskutitzen dute. Oie, zuri erosi izula Whiskas, eta niri erosi ditzak izer, baina nire nahiago du salmoiezkoa. Zenbat eman dizu zuri? 10 milioi? Neri 5. Zergatik zuri 10? Perikito bat zarelako, ze perikito! Eta liskarra horretan dena. Ze movida zu. Bai. Oie, baina emakumea, ole bera, Ez nazuela zaintzen? Nire diru ez duzu izango. Bai, da. Ikutara, bai. Mendekoa izan da. Nik uste baietz, ez? Osea... Hilda horrela. A ber, mire, esaten duen? Albaitaritza klinika herentziaren kudeaketan izango da. Osea, albaitaritza klinika izango da kudeatzailea. Orduan biziko dira 120 urte. Bai. Edo Eta gehiago. hori da, klinika ikuskatzeko eta maskotek zainketa egokia jasotzeko ziurtatuko... Osea, modu horretan ziurtatzen da, Zaintzak dauzkatela. Zaintzak dituztela eta... Baina, karo, katua hilko da. Eta perikitoa ere bai. Eta dordoka, igual dordoka bizi daiteke 120 urte. Igual dordokaren bat badago. Hori izango zen ja plan maestro. Hori izango zen ja plan maestro. Urte bizitzen dordoka de tierra de estos, bizi direla. Dordoka. A ver, atxa. Betaurreko batzuk iretorrela. Dirua hemendik atera. Urrezko dazkazalako. Eta kontxa bat urrezkoa, ez? Hortzak dituzte, dordoke? Ez, daukate horrelako piko, daukate mingain bat, eta
Bai. Urrezko mingaina, ez? Begi bat urrezkoa baita. Bai, horrela dago bizitza. Horrela da bizitza. Ongi, eta gu dirurik gabe, bueno, nahiko nuke izan dordoka. Bai, herentzia eta gauza horiek, direla pixka bat. Nola ditzen da, dordoka? Egin genezake hori azkeneko momentutan, baina ja emakumea hori hilda, baina animaliz mozorratu eta agertuan. Izan daiteke, asikuela. Asikuela. Nola? Elurra, miaotza. Piskat whiskas jan, egun horietan. Batean agertuko dira katuak, bera izan zen bere katua, baina desagertu egin zen. Ja, en plan, ateratzen direnean semeak, ez? Hori da. Bai, ni naiz ez dakin noren semea, baina ez dago errekonozitu. Eta izan nintzen bere katua. Eta katuak pretendienteak izango dituzte. Orain ezkondu zaitezke katu batekin. Zer diozu? Ez? Zer? Edo ez, ezkondu zaitezke katu batekin orain ez? Xabin ikusten dut. Edo ez, ezin da? Hombre, dago... Las Vegasen. Benetan? Ez da jende ezkondu zaldi batekin eta ez da ezkondu ez dakit horrekin. Ez da objetuekin, ez? Baita ere, en plan... Ez dakit objetuekin ez dakit. Maite mintzen dela bai, jendea. Hori bai, gertatu da, orain dagoen teknologia eta... Baina ezkondu, Ezkondu? Baina ezkondu, nik ustez ez, orain bat dagoela... Urrengo programarako ekarriko dut. Venga, Ezkontza research. disparatatuak. Perfecto. Venga. Bueno, eta eriotzaren ari nik uste garazi, zuzen eukatzala... Bai, bueno, baita ere hori erentziekin eta hila horretik uzten diren legatuekin, justo aurrekoan entzun nuen historia bat Chopin, bale? Chopin! Gure musikaria nun hil zen, Frantzian edo, bueno, informazioa kontrastatu. Chopin da frantziarra, Ez dakit. Ez, poloniarra. Poloniarra da Chopin? Jaiotzez bai. Eta... Pues bera da beti sartu izan da Frantziako pianisten... Claro, eta Hortan. Frantzian dauka bere gorpua, baina bihotza Polonian dauka. Berak esan zuen, nahi dut, bihotza Polonia edukitzea. Ez dakit metaforikoki esan zuen, baina bere aizpak... Hartu zuen literal. Claro, bere aizpak hartu zuen, lapurtu zuen bihotza, hil ondoren, tuberkulosi hil zen. Nola lapurtu zuen bihotza? Ez dakit nola, baina lapurtu zuen, izkutatu zen, en plan misión sekreta. Eta bihotzarekin daude historia pilo bat, bihotza egon da, hori lapurtu zuen, jarri zuen zapi batzuekin, poltsikoan gorde zuen, eta trenez joan zen Poloniara jo. Eta hor gorde zuen mantentzeko koinak botila batean. Eta koinak botilan egon zen ratu bat. Eta gero edan. Pom. Nola? Bueno, hori ez dakitzok. Pero nos vale. Bueno, eta gero egon zen lata batean, pasatu zen, ez dakit bihotzarekin zer egiten zuten, baina gero ahaztuta egon zen, eta Alemaniako naziek hartu zuten, aurkitu zuten, bihotzarekin egon dira pelikula. Bihotza aurkitu zuten, botillan o koina botillan? 1905 aurretik justu irakurri dut. Botillan o? Ez, lata batean. Gero pasatu zen lata, koina egon zen botila batean, ez dakit edan zuten edo, eta gero pasatu zuten oliba lata ez. Amaitu zuen emakume honen etxean katuekin... Eta katuako... Hori, batzutan ez, jo que se, uzten diren legatu horiek. Bai. Hil nahi dut, hemen... Bai, baina hori da hartzean, pie de la letra, Bai, eta gainera, legatuen kontu batzen da mogila. Ja hilda dago, ez daki gertatu den edo. Claro. Ni ez dut sinisten ezakitu. Baina imaginate... Eta sinistu arren, joder.
bihotza hartu, da traumatiko, deliko ez? bat. Eta da zure anaia, nola? Zuk zure anaiari zabalduko zenioke bularra atera. Baina barima zaude da bera nahi zuen hori, hombre, begira Obregon, ez? Eske nire izan du seme bat, hil zen semearen gatik ezak zer badaki zer. Ja. Ez dakizue, hombre, bai. Polemika handia izan zena, tipa hau, vientre alquilerin bitartez Obregon izan zen, ez? Edo hori izan zen. Bai. Pues hori baitara izan zen, como bere semea hiltzelako, eta gintzuen movida guztiak. Eske, jendea hiltzen denean, karo, zuek edaten zaizun hor asuntoa da, como, pues nahi duen hori egingo du, beteko dut, eta bera nahi zuen. Azkenean ez da... Igual zulo bat zen, ez? Hori nahi zuen, eta zure interpretazioa egiten duzu gero. Claro. Zer da nahiko zuena, ez? Hori da. Nik pentsatzen dut nahi zuela, guztiok festa bat egitea edo. Bihotza hori Polonian eukitzea, eta venga, pues... Claro. Baina egin dezakezu... Zerbait metaforikoa, edo hori da. Baina bihotza atera, lata batean sartu. Nola iritsi zen bihotza? Begira, hau da nire anaiaren bihotza. Bakizu horrelako zerbait desinflatuta. Eta hori aztertu zutenean, urkitu zuten, esan zuten, hau da bihotza eta orduan aztertu zuten eta, konfirmatu berea zela. Bai, eta tuberkulosez hil zela. Bihotzan hori ikusiten da. Bihotzan hori ikusten da, tren batean egon eta gero zapi batzuetan gorde eta koinak botila batean egon eta gero. Osea, madre el bicho. Zientzia baita ere, ostra. Bai. Oye, pues oso interesgarria. Bai, benetan. Pues orain, bai, esan garazi. Zuek nola dizute? Hil. Hil ez, zer nahi duzu? Hiltzen zaretenean zer? Pues ez apuntatuko gez. Ez daki. Da super zaila. Nire begi bat nahi dut. Da super zaila, eta gainera nik uste pentsatzen duzula zu modu batean, usten duzula, idatzita en plan de, hau dago super argi eta izango da, nahi dudan moduan. Eta gero esaten duzuna, osea, gero norbaitek irakurtzen du eta interpretatzen moduan, osea, eske... Ja. Eta gero, pentsatzen duzu, inhiltzen aizenean zer, total hildanago. Hildanago, ja, bai. Nahi duzuena. Zer nahi duzue zuek? Egin behar duzuena zuek, oberen eta ez da. Zuentzat. Hori da. Bai. Bueno, ekipo, pues oraindik bizirik gaude. Bai. Eta, nik ekarri dut konparaketa batzuk, pixka bat ez eriotzari buruz, baina bai hori ez. Nola, denbora pasala gauzak aldatzen dira, baina aldatzen aldira hainbeste, ez? Zeren, ikusiko dugu irudi bat, hemen dugu, non baiten. Bai? Eta irudi horretan ikusi daiteke, nola ez, moda. Nola den modaren kontua, ez? Adibidez, ateratzen da, burusoia, ez? Burusoia batzutan eratzen dut zara, horrela, hemen, ez? Entradikas, eta gainera, zenbait gizonek... Burusoia, bai, ez da nahita, ez? Ez da nahita, ez? Moda burusoia. Ez da nahita, baina bai da nahita, ze, adibidez, ez dut duzu honetaz, ez? Ze, burusoia zarenean, ni a favor de rapatu eta, jazta, palante. Baina, eske baduzu horrelako, como, eske geratzen zaidan hile hau mantenduko, ¿sabes? Eta dukazu horrelako, ez? Baina gero badaude burusoilak uzten dutenak horrela luzea, eta da elegante, niri iruditzen zaitu elegante. Eta hola luzea, ez? Hola luzea. Aterki bezala hola jarri, ez? Baina klaunak, badaude klaun asko eslaban, burusoilak eta luzea, eta super sarrera, ez? Bai, super sarrera, aeroportu bat, osea... Bai. Lagun batek esaten zidan, geisten zitzaiola hilea. Hemendik kendu ez, eta hemen hasi. Hori geratzen da baita ere askotan, ez daki zergatik, ez? Niri hasi zait, orain 26 dazkat, eta hasi zait hemen hilea ateratzen. Ia, baina iria, en plan, hilea edo, sin más. Vale. Ni ez dut sentitu inoiz, inoiz, ez dakit, baina horren dela asko erortzen zaidala, osea, ez dakit. Normala da, egunero erortzen dira... Bai, ni egiten dut horrela eta begira, ni ere, begira. Bueno, ez da bat.
Zu bai, bat. Bai, niri... Baina nik ez dut dutxa garbitu behar, ez da ezer, jende asko garbitu behar du, oza, nik bizi izan naiz, ez jendeari, eta egiten du mudanza de piel, oza, de piel de pelo, oza, nola esaten da hori, oza, eta niri ez zait gertatu, igual hile motza daukadarako. Bai, hile motzak egiten du, hile luzea, ni utzi nuen hile luzea nutzaino. Ai, egia da. Eta erortzen zitzaidan pila bat. Bai. Claro, gabaritzen duzu hile luzea. Eta zein zen notizia? Ez da notizia, ez da berriada konparaketa bat, ez? Baina da, nola modak ez, eta baita ere kurioso da, nola, hori ez, burusoia gertzen ez, como que, pixkata raro ez, edo, bueno, ez dakit, baina bestea da justo kontrakoa, ez? Berak ere egiten du horrelako forma arraro bat, eta hori dago supermodan. Hori da. Irudia dago pixkatein da, apropos, ez? Hori da. Horrela piko hori justo sartzeko hor, ematen du egin behar diola semeak. Hori da. Eta jarri behar diola bere aitari, aita, tori, gaur zuk, biharnik. Baina modak errepikatzen dira askotan, Baita ere. Lehen komentatzen genuen... Ziklikoak, ez? Bai, dela hori. Pum, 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 pum. Pum, pum. Bai, ziklo, bai. Pum, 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 pum. Ez, baina kuriosoa, noiz? Osa, nork edo zergatik orokorrean ez gizarte moduan ikasten dugun zerbait ikustera, como, wow, da la hostia, ez? Eta hau da, como, ez da polita, ez? Da kuriosoa, ez? Nola? Osa, ikusten dituzu bi irudi horiek, eta bata da, como, cool, bai. ez? Baiz eta igual zuez jarri hori. Mutilarena. Bai, mutilarena, eta bestea da, como en plan de, ai, apa, txabal, ez? Eta... Bueno, aurretik ez dugu ikusi nola daukan mutilak, Ja. Baina, bueno. Igual dauka tintin bezala. Izan daiteke. Eta moda da kurioso nola ikasten dugun zerbait ikustera como super cool, eta beste gauza bat ikustera como ez da polita edo ez da estetikoa edo ez da... Bai, ozarra da, olengua, vintage. Bai. Eta okerrena bakizu zer den? Ni gaztea sentitzen izela, baina orain esaten didatela hori zarra da. Bai. Eta nik esaten duen, Boomer. Boomer, que ez gara... Nik esaten nuen, gizon hauek ez jartzen direla, hori kamisa hauek, kuadrodunak, eta esaten duzu, bueno, beste garai batekoa. Baina orain esaten dizute, baina hori da aspaldikoa, ez? Eta errate duzuzuk, ostras. Bai. Digo goratzen naiz, ibiltzen nintzela, bueno, nire amak esaten zidan abrigo de yonki. Bai, zela... Zero estereotipos. Bai. Zela, en plan, zaharra nire aitarena, eta eramaten nuen beti, nire gustatzen zitaidan pilo bat. Sondo, bertziklatzen. Claro. Bai, zen super vintage. Eta momentu horretan ez dagoen modan, baina orain dago super modan. Bai. Eta nire aitarena zen, osea, egon zen modan. Eta nork esaten zizun amak? Bai, ze galtzen dituen berokiak eta orduan esan zidan, hau, parrandan ateratzeko eta... Berak eman zizun vintage. Orduan zeneukan ama visionaria involuntaria. Bai. Baina eman zion, ez visionaria moduan, baizik eta, bueno, galtzen bali moduzu galdu, gauza zarra hau. Visionaria involuntaria nahi gabe, visionaria. Que bueno. Eta justo hori eta ez duzu galtzen. Hori ez nuen galdu, hori ez. Eta zezen handia, luzea horrela... Batzutan tabernetan gertatzen zen, desagertzen zela, osea, nego egoten nintzen hor begira, ez dakit dena, bueno, jertsei beltzak, euskal selekzioa, batean ateratzen ziren, ez! Hau ez da, 2012, nik neukan 2013. Txinote piloa, erretzen zenean, joder. Ai, que tiempos aquello. Que tiempos aquello. Bai. Eta, bueno, badago beste konparakera bat ere ikusteko eta debatitzeko, hau da kirolaren inguruan, a ber. Kirolaren inguruan. Ikusten duzue? Bai. Ez dakit hon dagoen, baina. Hemen. Hor dago. Pues hori da baita ere kirola, ez? Kirol rurala edo kirol urbanoa, ez? Niri horretan pentsatzen dit, ez? Nola, gymetan eta hori gaude kriston mobidak egiten, ez? Bai. Eta intzine batean, edo nik batzutan ere ikusten dut osaba askotan, ez? Hori, landa ere moan bizi gara, lurra eta lantzen. Eta berak ez du kirola sekura egin, baina egunero egiten du kirola, porque vamos. Herri kirola. Bai, herri kirola. Bai, ez, azkenean, hortik dato. Bai.
Ka igual moda horiek guztiak ez crossfit, funtzional dela zerbait erabiltzen dena, osea, lana bezala, ez? Osea, lana bezala. Dira, ez dakit, lana, baina ez dutenak lane, osea, jo que se, obrero bat ez da... Bai. Egia esan, ondo pentsatuta, herri kirolak dira lehengo crossfita. Karo, bai. Eta crossfitaren sorkuntza hortik hasi zen. Bai. Ez? Horrelako zerbait da? Bai. Kurioso. Eta hori... Pues bai, bai, diot, igual dela hori, pues, jo que se, zu egoten bazara hori baratzean, edo egoten bazara lan fisiko bat egiten. Segarekin lehen, ez? Segarekin. Joango zinak gimnasiora? Ez. Ez que zuzu behar. Ez que, zaude, supernekatuta eta gainera zure kirol ordua edo egin duzu. Baina gero ere, pertsona hauek ibili direnak hor lurrarekin lanean, gero nola dauzkate gorputzak ere. Daude, ostras, Bai, porque ez dute ikasen como teknika, ez? Osea, ez? Igual teknikoagoa da orain. Nik uste baietz orain irakasten dizutela, bai, nola sentadillak egin behar dituzu. Hombre, segarekin bakarrik egiten duzu hola, ez? Bai. Osea, ariketa bat. Orduan aldatu bartzen, ez? Sega zurdoa erosi. Ekarri 5 minuto sega zurdoa eta bere bestaldekoa. Toren, bi besotara. Claro. Doble sega. Hori falta da, baina, eta gero, posizioa, ez? Nola jeitsi, nola ego, eta gero zenbat ordu, ze igual, karo, crossfiten zaude 2 ordu asko jota. Hauek zeuden hor, arratsalde guzia, goiz guzia, aste bat, taka, hori da desgaste bat. Flipas. Da beharra ez edo lana, derrigorrezkoa dena ez, eta hobi bezala ez zure korputza zaintzeko eta mantentzeko edo egiten duzuna, eta ordu bat eta dira 11 edo... Bai. Egin izan duzu ez zuek, crossfit edo lakorik? Nik bendimia egin dut. Bendimia crossfit, bendimio fit. Eta hori bai, bukatzen zenuela hori. Bai, hori superagresibo, gainera eguzkitan ez hor. Bai. Eta ze tipo bendimia, txakoli edo ardo arruntago bat? Zei txakoli, daude goian, ez? Goian? Orduan, karo, da erosoagoa, baina nire baldin baduzu ardo tradizionalagoaren bendimia. Nik tradizionala, moskatela baita ere, baina behan, osea, nik dena behan. Behan, bai. Baita ere kiwiak dagoela goian, hola, tik. Eta lavanda egiten baita ere, lavanda. Eta erortzen ziren kiwi pila, imaginatu dut hola kiwi. Bai, ze hiru azten dira. Bai. Bai, batera. Bai. Osea, da nola landare oso polita eta superflexiblea. Orduan, egiten dira nola astubi batzuk, eta zuzoaz jotak dantzatzen. Eta orduan, 3 daude eta klak kentzen dituzu kanpokoak, eta geratzen da erdikoa, potoloa egiteko. Ala! Peixua mantentzeko? Ez, usten duzu potoloa. Ez. Makila, ez, elastikoa denez, kenduta. Ez, helduta dago, baina, handiago izateko. Kurioso. Osea, kentzen dituzu bi horiek, eta hori egingo da, hartuko du janari guzia. Transgenikoa irudituko du. Estrategia. Ez, transgenikoa ez, normalmente. Irudituko du. Ez, crossfitero. Crossfitero. Etori Sebastanen? Edo ez? Sebastanen kiwi? Frantzian. Beitu. Ke guai. Bai, izan nuen epoka hori. Curiosité. Te dio por ahí. Hola, la pagui. Pues oso ongi, ekipa, bueno, pues a tope, gongara, konparaketa hauekin, eman du itzakiteko, Ni geraten naiz pilatesarekin, Pilatesarekin da, yoga eta... Egin duzu pilates? Ez dut inoiz egin. Baina geratzen da berarekin. Crossfita egin nahi dut, crossfit. Hori gustatzen zait, nire gustatzen zaite matxakea, Hori bai, eta eskalada, eta boulder, eta... Nik probatu dut zerbait, egin dira laburuak. Eta da, Animal Flow. Animal Flow, hori dago guai. Bai, Animal Flow da, animalien posturak, eta hortik aldaketak eta animali bat bezala mugitu. Egiten duzu gorputz guztia, osea, hurrengo egunen daukazu mina, bekainetan. Claro, nire gertatzen zait gauza bat. Muy guai. Yoga moduan edo? Ez intensoago. Gero egingo dizute erakusketa. Venga, edo, bale.
Orain, Edo hemen bueno, mai gainean Esaten planoan sartzen naiz, ez? Igual botako naiz. Animal plof. Animal plof komunean. Pentsatzen dut, gauza hauek guztiak dira, animal flow, eta gaudela ja super deskonektatuak. Sobra, naturarekin eta naturarekin, gorputzarekin, ez, eta hori ditugula muskulo batzuk, kese no solide. Osea, ja, eta batean probatzen ditugunean mugimendu ezberdinak, flipas. Bai, nina baritu nuen hemen, flipante, esaten nuen, eurrengo egunean min eukiko dut hemen, baina ez, neukan hemen. Neukan, hemen. Neukan, hemen. Ai, ekipo, pues begira, ez dakit gauden deskonektuta edo ez, naturatik, animaliaren garenatik, porque animaliak gara. Baina, tipo hau dago superkonektatuta. Ze ondo lotzen duen. Atezain automatikoarekin. Ai, Goazen bideo ikustera eta bitartean, igual, komentatzen dugu. Soinua bat dauka bideoak? Nik uste ez daukada soinua, baina jarri gerezake. Jose Luis, zutara, Jose Luis. Jose Luis. Ez que gainera, begiratzen dio kamerari. Egiten duen bitartean, eta egon zen... Da fetitxe moduko bat, edo zerbait. Baina ez, 3 ordu, a ber, 3 ordu. 3 ordu. Igual ez dago epizka zagite. Koko! Zuek uste sexuala dela bai, ez? Osa, bere portala da, ze portala. Imaginatun berea dela, eta gero bere ikustuna berari. Irekitzen badut atea. Irekitzen badut atea. Ni hartuko nuke megafonoa eta hasiko nintzake desmotibatzen. Ez, egin azkarragon, gildo xago. Hostia, hori oso ona da. Ez, goragon. Gaizki. Horrela ez. Orduan tipo hasiko da, kama... Hori da oso ona, Xabi, Baina nekatzen zaizu. Hombre, bai, ya te digo. Baina tipoa desmotibatzen, ez? Como, tío. Hori bai dela crossfita, Hori bai dela crossfit. Zamar du kristo mingaino, opango zakten. Orduengo egunean nagun jet. Mingaino ja o batekin, egunon. Baina, Xabi, esan duzuna da oso ideia ona, Ze, berez, horrelako, no esaten da, tipoak egiten dutela horrela... Exhibizionisten aurka edo haiek usatzeko egin behar duzuna da justo hori, en plan, haietaz farre egin, en plan pringau, eta horrela joaten dira, ze haiek... Eman besarkada bat, ze horrek, gorputzarrekin zego. En plan, haietaz farre egin, orduan, esaten duzuna, porque haiek gustatzen zaiena da, zure, hori da, zure reakzioa edo, zure deserosotasun hori gustoko dute. Boterea, izatea, eta ja, galtzen badute, igual, esaten du, bai. Hori da. Eta orduan igual, zentzu horretan agian, usatuko dugu. Gorago, gaizki. Zoaz eta erosi pizza bat, mesedez. Baina, beste toki batera joatea, eta gainera, hasieran, ikusten da bideoan, begiratzen duela kamera, en plan... Eta emakume baten etxea zen, Bai, batzekien. Bai, eta tipa eman zuen kriston sustoa, claro, imaginate. Akoso da, ez? Bai. Ezaguna izango zen, baina, bueno, osea... Eta han estatu batuetan dauzkate kamarak, ez? Grabatzen dutenak. Bai. Eta Iruñan. Batzutan bai da. Timbreak? Grabatzen dute. Horrelako bideo bat 3 orduko memoriarekin. Baduzula pendrive bat, bueno, ez dakite. Baina bideo batzutan nik ikusi dut, en plan, etortzen da postari eta grabatzen dago. Gaina, bideoak dauka uste dut, nola da, gauean ikusteko... Visión nocturna... Bai. Rojos edo... Norbait mugitzen denean aktibatzen dela. Bai, ikusten da berdea bezala, baina gauean ikusiko ez balitz bezala, baina ikusten da, ez? Uste dut bideoak hori daukala, edo ez? Izan daiteke. Bai, gauean baldin bada izan barko du, ez? Bai, posti bat zegoen horrela sei bere etxean, eta de repente hor tipo bat, 33 urteko, oza, ez zen baita ere como viejo berde bat, oza, zen... Demostratuta dago olako gauzak egiten dituztela adin guztiko. Adin guztietako jendeak, bai. Eta tipa... Asi zen 33 urterekin orain dazka 34 jarritzen du. Karriun pixka... Zer beste. Bai, eta tipa pentsatu zuen igual zela bere semea edo juergan zegoena, ze goizeko 5etan gerratu zen, eta de repente izan zuen baina ikusi zuen, egiten zuen bitartean? Ikusi zuen zerbait, imaginatzen dut, ez zela hor 3 ordu geratu. Baina konturatu zen, imaginatzen dut igual gero poliziari deitu, eta ezagitze egingo zuen, baina...
Egon zen igordu. En plan de, A ber, noiz arte. egoten den. Wow. Ja, ez dakit zer esan. Ez da ere, ojalá. Timbrea zen kolore beltzekoa eta orain da grisa, kendu dio kolore guztia. Ai, zen azka. Pues Tipua bai. joan zen kartzelena, marka. Markanekin. Ai, Gero joan zen korrikan, ez? Eta... Bai, horrela dago, teknologiaren mundua eta guztia dago pixka nahasita, orokorrean, Xabi, Bai. zu argituko diguzu, emango Horretarako diguzu. timbre bat erosi, ez? Timbre bat erosi eta... Timbre bat, old fashion timbre. Ez daude timbreak botatzen dutenak elektroshock bat? Egongo dira, seguro. Ai, gaur nire, bueno... Ez, ematen dizutenako Gaur, da, zartako. Ikasle batzuko lab. Nahi duzu hartu txikle bat. Egin dizute, eta? Nire esan diet, Bazenekien edo. Hombre, Bai, gainera ikusi ikusi ditut, duzu. bai, eskailerak igotzen, disimulatzen dutenez superongi, ba... Bai, jarraitu diezu txistea. Eta aurkitu duzu? Bai, kriston kalambrea egin dit. Osea, gainera, Ematen du ja, zartako. egin dut Nahita, bai. nahita ja jakin da, eta ostras. Bai. Innovations, Bai. ez? Ba, hori Berrikuntza timbrean. hauek. Ja, Ba, hori timbrean, horrelako Txikle bat, tipua hola. usatzeko. Eta txikle bat. Sartu hau hauan. Eta, Ez esatea, ez txiklea ez timbrean. Timbre. Txikle edo timbre. bueno, equipazo, pues Xabi, konta Bai. iguzu ze beste teknologia dago. Bueno, bai, ni naiz teknologiaren maitale handia. Bai, badakigu. Eta egon naiz erostekotan olakoren bat. Baina, Bai. bueno, harrituta geratu naiz nola den movida. Ezagutzen hau. Badaude, bakizue, errealitate virtualeko betaurrekoak, hasi zirela poliki-poliki, ez ziren oso famatuak hasiera batean, baina orain, sartu da iPhone, Apple sartu da hortan, eta egin du nola ditzen dira? iWatch da. Puede ser. iWatch, ez dakit nola ditzen den. Horren, hemen dago, baina, bueno, ez dut begiratu nahi. Begiratu etxean. Badira, betaurreko batzuk, da next level. Zezu jartzen zara hori eta bazoaz beste mundu batera, ez? Frogatu dituzu naiz, zuek? Bai, Frogatu dituzuek. eta mareatu naiz. Bai? Bai, ze, karo, Bai, zuk daukazu sensazioa, profundidadea dagoela, Bueno, baina zaude pantalla bat ikusten. que fuerte. Orduan gero, kentzen duzu, ostia, hemen nago. Wow. Bai, da una movida. Eta, ostra, ben, ez dakitze espazio untzi, pistola batzuk, ez dakitze, bueno, una movida. Ez dute... Ziri pistola. Bai, Ez que ikusi duzu jendea eta dago jendea como... Bueno, gauza da, Bai. iPhone sartu dela, Apple sartu dela hortan, eta egin ditu iWatch. Dira, betaurreko batzuk, non badauzkate kamera bat hemen, eta ez dakit nun. Orduan zu jartzen zara, eta ikusten dut garazi, itxaso, pantalla, manzanilla, mugikorra, realitatea dena. ikusten duzu? Den bezala, baina egiten dut, WhatsApp bat. Que fuerte. Eta orduan, bideoa bidali, agertuko da edo ez da agertuko hemen dago bideoa, iWatchen bezala. Bueno, badaude bideoak nahi baduzu ikusi, non jendea dago, zebrabidea pasatzen, egiten Minority Report bezala. Edo autobusean, Ze fuerte. eta gainera, lo más creepy, Claro, restaurante batera eta... Eskatzen duzu agian hortik. Karta, bale, hau nahi dugu. karta, bai. Eta jaten, eta ni igual zurekin izketan, eta betaurrekoekin. Ze ikusten zaitut, baina daukazu hemen pantalla bat. Edo hemen sticker bat. Horrela. Eta okerrena da, honek badaukala proiekzio bat hemen. Orduan, badauka kamera bat barruan non begiak erabatzen diren. Eta orduan proiektatzen dira hemen dagoen pantalla batean. Orduan, zuk ikusten dituzu nire begiak hemen proiektatuta zure begira. Aiene. Pues, cállate, es que hau agian jarraituko, porque oroitzen zarete AirPods horiek hasi zirenean modan,
eta pentsatzen genuen, eske hori nork erabiliko ditu, en plan, jende guztia badirudi dagoela eskizofreniko, ez hitz egiten zera horietatik, ez? Oraindik batzutan gertatzen zait, batzutan eta hitz egiten daude, bai. Eta ni orain hasi naiz horietakoak erabiltzen. Bai. Eta egiten duzu hori? Ni oraindik ez erosi, ez saldu, erosi, saldu. Ez, baina hitz egiten dut normala, no? Konversazio batean eta hitz egiten dut, eske batzutan oso erosoa da, zer zarenean zerbait egiten, ez zuten duzu hitz egin dezakezu. Bai, baina dira hauek txintxilikan daudenak edo kable gabe daudenak? Kable gabe. Eta hemendik entzuten dute? Hemendik? Bai. Zer daukate hor mikro bat? Eta izea egiten badu? Da la hostia, benetan. Eta korrika bazoaz? Ez dira erortzen. Eta dutxan bazaude? Ba, fijo. Badaude batzuk dutxan ere erabiltzeko. Hala. Nik erabili nuen, nireak kostatzen duten 30 euro, super merkeak. Baina badaude gauza batzuk direla como super top. Nireak ez dira Appleen AirPods horiek, dira ezagit beste... Xiaomi. Bai, en plan, ezagit marka diren. Baina oso erosoak eta lehen honi ikusten duen jendea zen como, wow. Eta orain agian jendea ikusiko dugu horrela. Bai, hori etorriko da, ez gero eta gehiago. Ematen du Appleek egiten duen edozein gauza, ze blen bat zeuden betaurreko hauek. Ni asko ibiltzen naiz mugikorrarekin, nahi dudan baino gehiago. Hori onartu behar dut. Ze azkenean hori, daukazu sare sozialak ezagizera, nik baskaltzen dut bakarrik eta jartzen ditut bideoak. Bai, nik ere bai. Hori da ja dena egitea, hitz egitea, edo... Euki dezaket hemen, ez dakit, resumen ez dakit zer, eta zurekin izketan. Baina hori iruditzen zait, bururako... Edo, nizurekin elkarrezketa bat egin ez zita bat, ez? Eta Juan nola nire WhatsAppa begiratzen. Ea nor idatzi edan. Claro, baina benetan hori da, hori jendeak ja egiten du. Ez zara inoiz ego norbaitekin zaudela hitz egiten eta dago como... bai. Baina edo mugikorran mai gainean. Bai. Baina jendeak ikusten du nire mugikorra super nerviosa. Daukagu mugikorra. Baina nik txuletagatik. Ni denbora neurtzeko. Ni amatismo nagoelako. Ez, baina bai, egia da, baina hori gertatzen da, hori jartzen nahi super nerviosa niri, jende hartzen duena mugikorra. Hori ez dute zer gustoko. Eta jendeak betaurrekoak dituena, baina eguzitako betaurrekoak, Ez ditudanean begiak ikusten, baita ere da como... Urduri. Bai, norekin hitz egiten nahi naiz, ez? Betaurreko eguzkitarako betaurrekoak. Badago broma bat oso ona, betaurrekoa jarrita kentzen dituzunean, edo begira da horrela jarri edo, eta orduan jendea galditzen dago. Bai, eta ikusi duzu orduan hartuko dugu, jendea geratzen dago. Hori sona da, probatu. Eta hori izketan, eta zer nahi duzu, nago supernekatuta, ekarri mosto bat. Jendea galditzen da taupilau. Pues bai, noraino aritxiko gara teknologiarekin eta movida guzti hauekin zu. Hurrengo gauza lentillak. Eta istripuak egon daitezke, ez? Lentillak ja pantaiekin. Baina... Bai, da, ikusgarria. Niri duditzen zait, hemen, egotea zuekin izketan, eta hemen eukitzea ez da. Eta pasatzea, ez? Pagina pasatzea. Bai, Juan, jatetxe batera, eta betaurrekoekin daude bideoak, jendeak jatetxe batean jaten. Edo, bakarrik jendearekin. Beste pertsonekin, bai. Porque bakarrik baldin bazaude zetatu zuna, ez? Ja, baina ala ere, ez? Bueno, mugikorrarekin zaude zebrabidea pasatzen, mesedez, kotxe bat etorri daiteke eta zu hor hemen YouTubeko... Zu zaude gauza asko begiratzen, ni despistatzen naiz munduarekin ja inteligentzia artifizialik gabe. Eta, baldin bat zaude, kalean estimuloak daude. Bai. Gehi! Hemen daukazun pantalla, bideo bat hemen elkarrizketa zure amatxorekin eta hemen testu bat ikasten, hori da. Hiltzen zara, ez? Claro. Osa, ni istripu bat, ez? Eta kotxekoa baita ere, barkatu. Eta gainera, badaude bideoak kotxekoak gidatu gabe, badaude orain Teslak egin ditu kotxeak, non gidatzen diren bakarrik. Eta badago bideo bat, Teslako kotxe bat bakarrik, eta tipoa betaurrekoa jarrita horrela. Gidatzen? Eta kotxeak badoa bakarrik. Eta tipoa dago gidatzen pantailarekin edo? Ez dago gidatzen. Beste gauza batzuk egiten? Kotxea da automatiko. Ui, mi madre. Tesla da horrela. Ja. Ez dakit, baina eske ikusten dut, ailegatu garela horretara, porque benetan... Dinosaurio batzuk gara. Bai,
Atera zein ditu Bai, eske, nago en plan, baina... Eske, pentsatzen baldin baduzue, osea, betaurreko horiek dira, osea, gehitzen duten gauza bakarra da estimulo multipleak izaten ditugula aldi berean. Baina benetan gu kaletik goaz horrela, eta zu zebra bidea pasatzen zaude, baina zaude horrela. Eta zaude... Ni saiatzen nahi zetzetze, hostia. Bueno, pues, esaten dut orokorrean jende asko, ez? Osea, igual zu preseski ez. Ni ez. Zu bai, baina ez. Baina hori, orduan, diferentzia bakarra da, hori, estimulo asko aldi berean, baina benetan bagaude, deskonektatuta eta bagaude pantalla, eta bakarrik bazkaltzen, eta telebista ikusten edo honekin. Eta oean, joan lotara, eta, bueno, lo tipiko, eta azkenean, igual... Bai, flipaz. Bai. Ez, baina, ni igual super nekatuta nago, ez dakiz zer, eta... Aktibatzen zara. Begiratzen dut... Eta Eta ordu bat pasatzen zai. Dopamina. Ja, dopamina. Hori da oso txarra, Hori da oso txarra, bakizu zer gertatzen zaioen neuronari, hiltzen dira. Nola? Egiten dira hil, dopamina sobredosiarekin. Orduan, babesteko jaisten dute bere dopamina beharra edo resistentzia jartzen diote dopaminari. Orduan gero behar dugu dopamina. Da droga bat moduan. Da gure, osea, gaur egungo drogarik txungoena. Dopamina zer zen? Dopamina da hormona batzuk ematen dituzela happiness esan barkoen. Zoriontasuna. Satisfakzioa. Adrenalina da... Adrenalinak ematen dizu baita ere subidoi moduko bat, bai? Osea, eske konfunditzen ditu. Adrenalina doa ere bihotzarekin, erritmoarekin. Nola, adrenalina da botatzea, Bai, da, rollo superviventzia moduan. Energia ematen dizu, ez? Eta dopamina nola zoriontasuna. Ongi sentitzearen asuntoa. Adibidez, zuk egiten duzu... Serotonina da gehiago zoriontasuna. Dopamina, zuk erosten duzu puzzle bat 5.000 pieza. Vale. Piezak guztia jartzen dituzu, bukatzen duzu, eta orduan dopamina. Ze ongi egin dut. Eta egun piezakoa... Honek ematen dizu hori... Baita ere. Pixka gutxiago. Horrek bakarrik dopa. Nina ez. Eta? Orduan, honek ematen dizu berehala. Gainera dago, dena pentsatuta, egiteko horrela. Eta gehiago, sartzen zara. This is cocaine. This is cocaine. Bueno, orduan ekipazo, minutu terdi falta da bukatzeko programa. Sekzioak egin ditugu, falta zitzaigun berri bat, urrengo programarako utziko dugu. Ez zindezu minutu bat ere esan? Ez. Tita, venga. Itxas. Esabitziko horrengo programarako. Minutu terdi, ala. Venga, denbora zera doa! Ez. Minutu bat. Baina oso gustora egon gara, lehenengo programa eta ja gauden dela, tope. Gara profesional batzuk, que pasada, tío. Pasada. A tope gaude oso mi ekipo. Placer bat, zuekin placer bat. Bai, berdin. Ez. Nola ez! Ez nekiela zer egin urte osoan zehar eta hori. Honetaz akordatzen, ez? Bai. Hiltzean nahi duzuekin. Nik nahi dut nire axila sandonaton. Zure axila sandonaton? Ui, Xabi! Axila sandonaton. Ez esan ez, beteko dugu. Axila sandonaton, ba ni... Zuzere? Laugarren behatza? Ezkerreko atz bakoitza kontinente batean. Ui, me encanta! Horrela bidaiatzen dugu. Hala. Perfecto. Pues ni nahi duzuena parti loka bat, amodio parti bat. Venga. Bueno, equipo! 5, 4, 3, 2, 1... Txau, pescau! Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.